Biztaia ematen denez kanpantorriatea konponduta gero, igandean inaugurazioa izango da, eta egia da kanpantorria konpontziekin batea. Erlojuaren tartean zehola, esan 2017ko abenduaren lehenean, txilista guzunean, kanpantorria kaltetua izan zen, eta gero erlojua kendu egin zen, dirioen ez gara hartan, atzian ohartu edo, erlojua udalaren azalda, eta hobe behar ez, erloju kendu zen, geroztik zaharraritza prozesu bat eman da, eta gero erlojua denbora da, horreko urteko abenduan edo udalak berriz hartu zuen erlojua, eta erlojua hemen ligutegi azkein egon da. Hemen egon da bitartean ere, erlojuari aprobetxapen batzuk egin zaizkio, ikusten da bezala, esfera jarri zailo, euskal bertan osolan talde bat dago, udalakin elkarlanean dabilena, eta kanpatxo bakarra zailo, eta orduan, udalak erlojuarekin egin duna izan da bat. Jakina, Elizakin harremanetan jarri, Elizakin editzen gendunean, garai hartan Gipuzkoako arduraduna, eta gero kanpantorria konpontzen aizian, eta kanpaiak jartzeko ardura zeukan teknikariekin ere egon ginean, konfinamentu horretik kanpaiak jarri zian, kanpaiak jartzearekin batea sistema propioa jarri zen, eta guri garai hartan esan zitzaigun, Elizakin kontratatua zeukan kanpaneroaren aldetik, behaiek kanpaiak sistema jartziekin batea, azkenean bat da, kanpaian sistema eta erlojuan sistema bat da, ez da, gara hartanea, zitzaigun, logikoena zala, sistema moderno bat jartzea, sistema moderno horrek ere, azkenean, erlojuak kudeatzeko, beste berreztasun batzuk eta beste margen batzuk zitulako, eta gaina, sistema elektroniko moderno bat jarrita gero, zentzurikan, etzeukala gero, etzigarren mendeko, erlojuen mekanismoa jartziak ez hori alde hortatik, Elizak kontratutako teknikariek eta dituek hori jakina ziguten, eta gero, hortik aparte, guk geuk ere, pixkat ikusita, atzeko erlojua ere, aizarran bazegola, 20 urte dira, aizarran egizabeak, erloju zaharra kendu eta sistema modernoa jarreztu duenetik, erlojua, gaina garaikidea da, erlojura ere, eta gero dute inguruko erlojua dugu ere, gura geroztik handen egon da, bastartuta, eta garen asmoa baita ere, erlojura zahar berritzea eta izarra ere ikusoi jartzea. Gero, egia da, duela hilabete inguru, pixka bat deskonfinamentua martxan jarrita gero, Elizakin berez harremanetan jarri ginean, beste bat teknikari egin berriz, eta guri pixka bat alda zantzitzaigun, azkenean, behaientzako errazena eta egokiena ez da hori, 21. Mendeko sistemaren bitartez kanpaiak eta erlojua bateragarri indartzienez, sistema hori jartzia, eta egia da, konfinamentu horretik egindako instalazioen arabera esate zentralita erlojua zapristen jarrita zego, zentralita bea, eta gero, sistema digital elektronikoen bitartez, hori izan pixka bat, Elizatik jarrituna, duela hilabete ere, esan berla beta ere, Elizatik ere pixka bat jakinak ez zitzaigula, behien desioa ere zala, gaila batean, horrelako erlojua jartzia, zer esan behar da, lehenko erlojua jartziak ere, komplikazio tekniko batzuk zitula, teknikariek esan du, azkenean, kanpaien sistema erloju zaharrarekin bateragarri egiteak komplikazio batzuk sortzen zitulako, eta horrek gerora ere, erlojuaren mantenimentuan, atzerapenetan, eta gauza askotan, sortuko zituen, beste kontuazio baita ere, mantenimentua. Eta gero aipatu behar dagoen ere, baita, arrazio ekonomiko ere bai, erloju zaharra berriz leheno jatorrizko lehenkoan jartzeak, kostu ekonomiko esentea zeukan. Orduan udalak beak, 2008ko horreko duda guk, partidatxo bat jarri egin dut, baina gala ere esan behar da, ikusita, 15.000 euro, 20.000 euro inguruko, kostu ekonomikoa ere zegoela, hori gana kontutan hartuta, eta gero hori gitu bertzaio, ondarea guri, dituek ere esan digute, ditu batzun esan digute, entzuzen ere, bizare kontratu esan digute dituek, behaiek erloju asko biltzen dira Euskal Herrian zehar, eta erloju bezala, esan digute behaiek, urte, ondarea da, esan digute, aldean urte asko eta asko zaharragoa dian erlojuekin
dutela, asko segotuago dela, erlojua herriko beste eremu emblematikoaren batian edo jartzia, ikuspegi divulgatibo batekin. Guk ere, gure iritziz, eta gure gobernu honen iritziz, gero, kontutan hartuta, kanpantorrea konponduaren, kanpandorrera iristeko irisgarritasuna, jakina, lehenezelakoa da, eta osasuntzu dagoen persona bat, igo daiteke, jakina, arazoa dituen persona bat, ezin da, areagora igo. Eta, erlojua han goien jartzeak beste, nolabait, erlojuaren mekanismoan, diskutuan jartzea suposatzen, eta gure ustez gaina, lehen esan dituten elementu horiei gehitu ezkeo, ondare bezala ere, igual egokiagoa iruditu zitzaigun, erlojua herritarren ikusgai jartzea. Eta hor, baita ere, esan behar da, erlojuaz arduratzen zen, brigadako, lakinearekin ere hitz egin gendu, eragile guztiekin hitz egitea, iruditu zitzaigulako zela interesgarriena, eta bertatik ere, proposamen bat egin zen, eta hor egia da, herriko etxean, udaletxean, leku bat hor, eskilaran ehatzean hueko bat, kontrapeso entzago eta ere, leku eta distantzia litzakena erlojuan martxan jartzeko, auzolan taldeak kanpaitxoa ere jarri dio, eta asko izango litzake, erlojua udaletxean, denon etxean jartzea, eta azkenean, egin batea, badako azalpentxo batzuk emanez, erlojunen historiari buruzkoa, eta erlojuan martxan jartzea. Eta orduan, guk elementu guzti horiek azte dute, ikusitzegu, egokiena hori zala, eta egia esan, emandako urraz guzti horiek emanda, zantzurik anetzeukal, erloju zara, azkenean, teknikariak esan zigun bezala, azkenean egia, 19. mendeko sistema bat, 21. mendeko sistema elektroniko batekin batera egitean kontuakin dago, zaintasun asko sortuko lituzke. Orduan, bizka bat hori izan da, eta gero honek ematea lehen esan dutena. Santangerreziko erlojua zahar berritu zen, martxan dago, hau, zestoako erloju zahar ere martxan dago, eta gero bai, izarran esan da ez dela, urteetan, honen erloju garaikidea ere han dago, eta asuma da, auzolan taldea prest dago, izarran ere, haukago persona bat, eta ere, prest dagona, pixkati mekanikaz ere ulertzen duna, eta talde horren bueltan, kontu litzake, urren urratxean, izarnako erlojua berritu, gura martxan jarri, eta, gero behitzen, nuke, zestoako erloju historikoen, bilbidetxo bat egin, antzolagaz baldera bera balorean jarriaz, eta orduan hori izango litzake, ondarea horren mola, ikusgaien mola, eta hori pixka da, herritar guztiek ikusteko moduan jartzea izango da, helburu. Eta, orduan gehiago gutxio hori da, etortu baita ere, espetu baita, eta nik uste, jende bat, pentsatzen duna, jo zaharra jarri behar zara, bere lekuan, nik uste respetagarria dela, pentsatzen hori ere, guk, lehen esan dituten elementu guzti horiek kontutan hartuta, eta pixka da, interes publikoa, eta interes orokorrari zor, egin duzu egokiena, hau dela, eta esan dut, beste, pixka bat, egizak ere, erabakiak hartu ditulako, eta erabaki horiek ere pixka da, baldintzatu dutelako, erloju hau han jartzea. Orduan hori da, pixka, udal bezala nik, esateko egiten nukena, azkar batian.